Kontatuko eskuzu apur bat, ze pasatu zen abadiñoen alkatearekin eta udaletxekoekin, esan duzu zure neba ion kartzera joan zala. Eta ze pasatu zen hemengo alkateekin nortzuk izan ziren eta... Eske, hori badaia bai, eta ez da bestekin joan, eta gero aguazileguna, usabe. Horrek zerinak hau hau zelan. Iruñako San Cristobal. San Cristobal, bai. Hor. Badaia zen alkatea. Bai hau da ontzik, hau eta mazei edo. Aurrera hemen solo ninganin bizi zan batek zen alkaten. Logo zen bera. Julian irazora. Julian. Bai, horrek itxea bainin, barri ondino alkati. Alkati eta udaletxeko bebetan, barri zetan. Uste dut, alkate izen zala badaia, Sotero badaia, eta alkate horri edo teniente alkalde hori izen zala Iturriaga Goitia. Patxitu. Gero bat, Hipólito Arganza, Mauricio Zubero, Donato Zoazua, eta horrek dana sartu abizen kartzela. Bai, dana. Eta ez bakarrik eurek langile ebe bai, ezaguelte zen amazazpi urteko mutiko basat, amazazpi urteko mutiko. Hasi barri eguen laguntzen, sekretarizu esan Emilio Besterretxean. Horre izeren egon zen Puerto Santa Maria Markoen hori. Emilio Besterretxean. Bai.